Aitor Altunaren harrikada. Kaixo, Aitor. Kaixo. Zemoduz? Ondo, oso ondo. Zepoz, zu berriz hemen. Zure sekzioaren aurretik komentatu ez dugun gauza importante bat esan behar dugu hemen. Ari gatu gara lehen datu randomak ateratzen, ez dakit zebak izer, eta kamaraz kanpo kurtu zaigu datu random osoan bat komentatuko duguna. Eta da, Mariluze Kaizea ezagutu zuen egunarekin lotutako. Abera izea kontatu? A ber, ez da oso publikoan nire faceta, baina batzuetan izaten ginen DJak. Eta tokatzen zitzaigun izatea DJak antropologia feministako kongresu batean. Eta hori, no? Bai, eta nire esan zidaten, baina hori da Oian Arana, nik oraindik zurekin egon gabe klasean, hori da Oian Aranaren bikia. Hala, ni ere bikia naizelako, Hala! Bai, Bueno! Ez da datu random hori ezaguna da, bai. Baina ni naiz bikia oso diferentea, oso diferente. Ja. Bueno, oso, nahiko. Bueno, zuek ere bai berez, betzabete bia batera. Ni lotxatu egin naiz momentu honetan, Bai, bueno. Vale. Bueno, Bai, izan zen, horrela da, jazta. Nahi duzu hitz egin ja, Aitor? Bai, ongietor nire sekziora. Eskerrik asko, maintia. Saia duratzu ordu bete, ni azkatamar eta sartzizkiazue zuen. Baina luza ezakezu bat. Zuen kuñatxoak, bai, ez nahikoa dakat, nik nire 10 minutotxoekin nahikoa dakat. Bueno, gaur, adiskietasuna, duela ordu bete arte nik zaten laguntasuna. Ordu ondoritza zaizue laguntasuna esangoet. Bai, oso laguntasuna berredo adiskietasuna, ni ez naiz aditua. Esango izuet ja de antemano, igual beste gaietan egia... Baina badauzkazu lagunak, Bai, baina badauzkaz lagunak. Beste gaietan igual aditua nintzen, baina justo laguntasunenak harrapatu Zeinetan izan zinen oso aditua? Zaratan, ni oso aditua. Bigarren aukerak, bueno, hor gai batzu zauden, eta aditua nintzen. Eta gustatzen, gustatzaitaren gauzakitea kontrastean, eta bueno, ondo behiatuta, pues lehenengo behiaketa bibliografikoa atinda, eta hola. Bueno, jarriat Googleen lagunak. Lagunak edo lagun? Lagunak. Bai, iruditu zai praktikoagoa zala. Vale. Eta karrezu zerrendatxo bat, Googleen lagunak jarrita agertzen den kontuekin. Zerrenda luzea da, Irrien lagunak, arraun lagunak, arraun elkartea. Lagunak autoeskola, Euskadiko Citroenaren lagunak. Ezakito zondo zer lan. Donostiako musika amabostaldiaren lagunak, Berria lagunak, Bertsularien elkartea lagunak. Bertsularien lagunak elkartea. Barakaldoko lagunak elkarte animalista. Barainengo lagunak kirol elkartea. Tolosako Topik museoaren lagunak, Guggenheim museoaren lagunak. Euskal Museoen lagunak, museoak emataute lagun asko, baina bisitari gutxi. Turbo Diesel lagunak, Arriagantzokiko lagunak pentsio erretegia, hau zarautzen dago, Urdulizko katuen lagunak elkartea, Eguzkiaren lagunak kirol elkartea, lagunak motoresport, Kale lagunak danborra da, Olentzeroen lagunak ekimena, Txofreko lagunak elkartea, Autorrekambioz lagunak, eta lagunak podologia getxon. Ene bada. Vale. Hau zertako esango zuen, pues nik ere zakitu zondo. Baina balimaz zauete, pues podologora jumar behar zue edo lo que sea, eta getxo ingura balimaz zauete, bueno, pues hemen dakazue podologiaz. Leku guztietan izan behar dira lagunak. Ez da iragarki bat ez da, ez badeu gomendatzen ez da iragarki bat. Ja, pipipi bestela. Ez deula gomendatzen, ez dakigu, ez gea egon. Deitzen da lagunak. Bai, ordu nola ekarri deu. Lagunak podologiak nahiko balu sekzio hau edo patrozinatu, bueno, pues deitzeko edo itzeiteko... Hemen daude bastante oin. Vale, bakoitzak bi. Bai. Ordu manai baute etortzeko. Bueno, hau esan da, eta sarreratxo honekin, etorrizitzean ideia bat, zala esatea txakurra dela gizakiaren lagunik onena. Bai. Esaten dute. Eta inun beste bilaketa bibliografiko bat. Eta interneten jarrita Googleen hau ere, zuzenean, nire bilatzaile gustokoena da, honako hau agertu zen. Txakurren konpainia zoragarriaz gain, txakurrek lotura berezi bat lortzen dute haien jabeekin. Non leialtasunak, nobleziak, baldintzari gabeko maitasunak, eta besteen emozioak atzemateko duten gaitasun apartak txakurra gizakiaren lagunik onena bihurtzen duen. Fuertea da, oiek izatea ez daugarriak. Bai, domestikazioa ez du esaten. Ez doi patzen, ja etxeti datorrela
suposatzea. Zuen ustez zuen lagunak, leialak, nobleziadunak edo nobleak, balintzari gabeko maitasuna erakusten dizute eta besteekiko edo zurekiko emozioak atzen bateko duten gaitasuna identifikatzeko apartak dira. Uste dut... Si eso azkena, no? Baina... Aparte, ez dira... Apartak, ez gara- Gaitasun aparta! Baina ez Ja. gara gure lagunen jabeak ere ez. Osa, horari gara esaten dela zure lagunik onena, baina zuzarela bere jabea ere, bai. Eta propietatetik askatu nahi genuen maitasuna. Eta egiten du, zuk nahi duzuna. Ez da esaten. Osa, imaginat... Ez barkatu. Ez da ni prestatu hau zuok esateko hau bezala, hola. Ez da esaten, zure txakurra da zure lagunik onena. Eta txakurra da gizakiaren. Vale, baina, aparte, baldintzari gabeko maitasunak ez zurra da. Osea, ematen diozulako telatu bat, janari bat, kaka garbitzen diozulako... Baldintza batzuk? Baldintza batzuk, ez? Bestela ez zaitu maite. Osea, Pero, baina adibidez, nik zaten mot, ane erreman eskoa. Nahi ozu. Baina esko ematen dizudanean, emango baizkiazu mimitos, emango izut. Eski hola da. Bai, eta. Txakur bat Baldintzari zara. gabeko maitasuna ez existitzen. Aber, nik ezaka txakurri gorroto ditu txakurrak, ez ezki gustatzen ezer. Ados nago. Ezakit zuek. Txakurra da keokatu Gorroto bat. ez, baina... Gorroto ez. Aparte mantentzen. Nik- Aparte. Hori da. Nori, bueno, batzuk ondo erortzu zaizkit. Pertsona bezala. Ja, Hori da. Segun. Segun horren nahi diren. ez dutenean zaunkaiten eta urruti. Bai. Bueno, ordu noi, podcast honetan ez dugu esaten zein behar dezuen eta ze pentsatu behar dezue, zain izte zuen autonomian gan, baina, bueno, baloratu. A ber, txakurrak igual ez dia gizakienen lagunik onenak, eta igual zure lagunak ez dia zure lagunak, eta hobeto zabe txakurrekin. Bueno, hor, juntzaigu pixkat. Hola. Eta, bueno, azkeneko hipotesi, teoria eta zea bat bai garatzen aitu naiz. Zea jarriko jot, porque nik ere ez dakit oso ondo nola dan. Googleen lagunak jarrita, horrietan aurrera junda, asteia agertzen eskelak. Eta gaia batean nahi nun zuekin gaur hemen. Vale. Karo, hiltzea baten bat, jarriko deba adibide bezala ni. Imaginatu, ni gaur hiltzen naizela, mendikateatakoan, eta bihar daue eskelak egunkaritan, edo ez dakit nun jarriko jazuen, suposatzen jarriko jazuela. Argiak ordeinuko du. Argiak ez? Eta hor Argian, jarriko claro. dute. Argian, klaro. Eta hor jarriko dute. Argian badaude eskelak? Ez daude. Ez du inork ordaintzen. Baina zuhiltzen Obituari bazara bat jarriko igual. dugu. Antzeko, obituari antzekoak bai, ez da? Obituari. Arraro txamarra iztegu gatzen Argiako sekzioa, langilek no? irakurtzen duzu argia. Bueno, jarraituko dugu aitorren sekzioarekin. Eskela gaitor barkatu. Ni gaur hiltzen naiz, etxea noa hiltzen naiz, eta eskela jarri nazue bi harta hor jarriko zuen aitorren lagunak, edo ezakizenen lagunak, edo badakitzenen lagunak, ez? Bai. Kasu honetan eriak ni naizelako. Ez nukena irakurri laguntasuna logika kapitalista batetik, egia da, baiake kapitalismo hor dago, zen erabiltzea. Nere ustez, jakiteko pertsona bat abertzure lagunan edo ez, estrategia hoberena izangoa, oain biziri zauela, galdetzea, jo behi da. Aner, Bai. hilingo naiz, noiz bait, zakin noiz. Aigea dirua biltzen ere eskelarako. Jarriko zu. Eta hor negurtzea, aner, ze puntutan joan zure laguna edo ez. Oraina, zu galdetze bai zu zuzenki. Hor, esango Zatarra da ez jazu, ez esatea. esango jazu baietz, baina honi nago esaten dirua eman. Ja, eman behar Ja, dizut. eman behar diazu. Jakin gabe zehazki zenbat izangoan. Eta noiz zilko den. Hoi da. Proposamen hoi dakat. Ja. Osea, funeraria lagunak, atera zaizu hemen, funeraria lagunak. Claro. Egia da tarte hortan diru poltsa bate bai itezula. Osea, ez dago engezki pentsatuta ere ez logika. Osa da, zure lagunak aprobetxatzea, zuk diru irabazteko. Ondo? Bai, eske ez Zenba jarri behar da. Segun nun jartzezun. Ja, eske Eta leku zenbat. batzutan oso garestia eta beste batzuetan ezain beste. Baina, Baina adibidez, beti da garestia. Nik zui galetzea izut, Aner, hilko naiz, nire eskelan dirua jarriko zenuke, eta zuk erantzua jazu zenbat jarri behar da, esango nun, joder, Ez da Kerrata. laguna. ez da laguna. Ez, edo kontrakoa, zema jarri behar da, rollo, behar Ez duzuna. detorrela aldatu izan. Etzan hola. Ja, Ba, bale, hauxe- ba ez dakit, igual bai. Hauxe karri zuet gaur, ez dakit. Oso interesante da diruaren asuntoa ere bai lagunen artean, Zematen du ez, bikoteen artean bai, dirua konpartitzea ohikoagoa da, edo kontu korronte komunak izatea, eta lagunen artean hori ez dago hain Bueno, guk zeratuta. elkarrizketan egiten dugu galdera, nori eskatuko zenioke dirua inguruan, ez bakarrik lagunei. Eta, ber, hori. Eta Eta eriotza, zer ateratzen da bikoteak.
Ez, Gurasoak, denetarik, igual. baina esan nahi dut, iruditzen zaigula hori ere badala... Importantea da. Ez importanteena, baina importantea. Kontatzea lagunekin, klaro, dirua badute, jakina. Ez que nire laguna miserable batzu dira. Eta pobriak. Eta pobreak. Eta egia da, askotan dirua izan da bihurtzen dela baita ere eriotza harrituaren parte, Osea, Asko. adibidez, gure aitaren kuadrillan, ohitura zeukaten, norbaiten gurasoa hiltzen zenean, bakoitzak bestakitzen bat diru jartzen zuen, eta orduan ematen zioten pertsona horri, gastuak eta kortzen. Osea, badaudela ritual batzuk diruarik notutakoak baita lagunen artean, eta ez dela hitz egiten nahi beste. Edo hileta ondoren egiten den, luntxa, edo, zerbait egiten bada igual, ere ordaintzen da. Beti daude hor. Bai. Azkenean teoria etzan hain txarra. Ez, ondo. Baina eskatu dirua hil baino lehenago. Hila zaudenean ez duzu ikusiko zure eskela. Eskatu lehenago. Vale, eta honekin jazta Aitor, bukatu Bai, duzu. hau ekarri dizuet gaur. Oso Oso ondo. Eskerrik asko.